Ongi etorri guztioi, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza publikoko irakasleek 5 eguneko lanuztea egin. Eta biharamunean, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak ostiralerako bilera deialdia luzatu die sindikatuei. Era berean akordio bat lortzeko nahia duela azpimarratu du Jaurlaritzak oharbidez. Prahalesek adierazi du Trumpek iragarritako muga zergek eragindako kalteak arintzeko neurriak hartuko dituela. Neurri horien artean, Ameriketako Estatu Batuetara gehien esportatzen duten enpresak bilera batera deituko dituela jakinarazi du. Hizkuntz eskubideen behatokiak urteko txosten argitaratu du. Txostenean ezagutarazi dutenez ez da egoera hoberantz joan, aurten ere erdaren nagusitasuna izan baita ondorio nagusi. Garraio publikoari dagokionez, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan deskontuak iragarri dituzte aurrentzat. Uztailaren batetik aurrera, 14 urtetik beherakoek doan bidaiatuko dute eta gazteek 50% murrizketa izango dute abonuetan eta erabilera anitzeko tituluetan. Hogei urteko ibilbidea ospatu du ETS musika taldeak beken, Inigo Etxezarreta taldeko abeslariarekin ibiltzeko aukera izan dugu. Entzun. Hogei urteko ibilbidea ospatu du ETS musika taldea Arabarrak 3 kontzerturen bitartez Bek aretoan, jai herrikoiak eta horien espiritua ardatz izanik 55.000 lagun bildu ditu 3 egunez. Jai erraldoia hau gauzatuta, atxeden hartuko du orain taldeak. Atxedena bai, baina iragarri dute jada urrengo kontzertua 2026an itzuliko da taldea. Inigo Etxezarreta, ongi etorri. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zurirera Maika Telebistan izatearren, askoren usteren kontrara esan bezala, ez da gaur bat, gero arte bat baizik? Bai, hasiera batetik esan genuen taldea, gelditzea behar zuela, baina ez genuen esan amaierarik amaiera bat zela, ez? Egia da, orain dela urtebete, zabaldu zela gizartean ETS utziko genuela, baina, gu argi genuen gero arte bat izan behar zela, eta lehen aldiz 20 urtetan, udan ez genuela joko, ez? Eta hori da gertatuko dena. Orain bai, urtebete hau pasatuta, pentsatuz zenbat denbora behar genuen pixkate indarrak hartzeko, pentsatu genuen urtebeteko margena koherentea zela gure bizitzakin, eta horregatik urrengo erronka hemendik urtebetera planteatu dugu. Indarrak hartzeko, egin duzu lana ez baita makala, azkar batean gertatu da guztia gainera, 3 kontzertu erraldoiak egitea, baita itzulerako kontzertuen iragarpen eta baita salmenta ere, nola bizi duzu gertatutako guztia? Nik uste denbora behar dugula pixkate asimilatzeko, hausnartzeko, azkenen urtebeteko prestakuntza izan da, baina inoiz baino ez dakit energia, intentsitate eta maitasun gehien eman diogun proiektua izan da, 20 urte zure eskutik, eta nik uste dut oraindik ez dudala ulertu ezer, oso egun gutxi pasa dira, nik uste dut opor batzuk behar ditugula, espero urrengo astean hartzea, deskantzatzea pixkatxo bat eta atzera begira gertatu den guztia asimilatzea, Momentuz, pixkatari gara, jarraitzen normaltasunarekin, baina denbora behar dugu. Eta zu, nola zodezu Inigo? Pixkat negatuta. Pozik, baina negatuta, oso negatuta. Egia esan, justo heldu ginen, naizta denborarekin dena prestatu, beti azkenengo momentuko gauzak, hobekuntzak daude, improvisteak, eta azkenean, kontzertutara ongi heldu ginen, baina pixkate negatuta. Eta orduan, hainbesteko energia eta hainbeste jende, eta ez dauka jendea, ETS azken urtetan, plazetan jende asko izan du beti, baina olako emanaldi baten kintzaudenean, badakizu jendeari, harrituko duzula eta nolabait izan guk saiatu gara zaintzen emanaldia hasieratik, eta asko lantzen, eta orduan hori eszenario baten aurren edo gora baten aurrean kokatzen ginen, non presioa handiagoa zen, non jendean espektatibak ere, orduan ez dira izan kontzertu normalak, eta horrez gain kontzeptu bati heldu diogu, herriko jaiak,
lehenengo aldiz ere kontakizun bat genuen eskuartean, narratiba batekin, kontzeptu batekin eta zailagoa zen, ez? Orduan, bueno, gauza asko gertatu dira, pozik, baina aldi berean nago oso nekatuta. Eta, azkenengo kontzertuaren ostean, zer sentitu zenuen? Azkenengo kanta abestu? Bueno, azkenengo kanta abestu eta gainera lagun bat agertu zen buru handi batek, sorpresa bat eman zidaten lagunek, eta kontzertu hau gertu zen, egon nintzen, igual 20 minutun negarrez. Jo nintzen bakarrik hor sala batera eta nolabaiteko bakea ere sentitu nuen. Pozik, pixkat ere harro nire buruarekin nekatuta, eta gau horretan ere, ospatzeko aukera izan genuen, justo larun batean azkeneko egunean etorri zen familia guztia, lagun guztiak, eta gero bertan ospatzeko festa moduko bat antolatu genuen, eta hori, hainbeste hilabete zaintzen egon ondoren, egun horretan maltzurkerien bat egin genuen, ez? Ospakizunen ostean, atsedena dator, fase berri bat dator, bai zuretzat, da baita taldearentzat ere, 20 urte eta kontzertu erraldoi hauen ostean, beharrezko atsedena dela esan genezake? Bai, aldi berean, ni normalean atxeden hartzen dudanean saiatzen ez konposatzen eta ideia da abesti berriak sortzea, gauza berriak ateratzen joatea, eta ETS guztiz ez gelditzea, argi eta garbi, ez, gulanean jarraituko dugu, baina urtero ez dakit 50 kontzertu ematen genituen, eta urtean genekien ez dela horrela izango, ez. Beti ETS-ren kontzertu gainera Euskal Herrian izan dira, herriko jaietan, eta urtean ez ditugu kontzertuak emango udan herriko jaietan, konpromesuren bat daukagu kanpoan, aurretik editzartutakoa, baina oso gutxi izango dira, eta taldea ia guztiz geldirik egongo da. Baina aldi berean, hori, gogoekin gauza berriak sortzeko eta idazten berriro hasteko. Gauza berriak sortzeko, espero ez dugun zerbait egiteko asmoa duzu? Ez, ETS beti evoluzionatzen ari da, diskotik diskora saiatzen gara pixkatxo bat ere modernizatzen, bai soinuak, bai eguneko musika estiloetara ohitzen, niri ere asko gustatzen zaizkialako gaur egun eta beti aldaketa gustatzen zaizkit eta erronkak ez, ETS eskarroketik aldatu egin, eskarroka jotzetik asko aldendu da eta azkeneko diskotan gehienetan azkeneko diskoak guztiak erronkak izan ziren, ez, bolero bat ateratzea edo rumba bat, edo reggaetoi bat, edo balada bat, azkenen erronkak dira, baina ni musika horrela ikusten dut, ez, ni ez zait gustatzen estilo batekin ezkontzea edo, eta imaginatzen dut hurrengo diskoan ere, gauza berriak etorriko direla, batzuk baditut buruan, oraindik landu gabeak, baina bai, alde batetik gustatuko litzaiake abesti mota estilo desberdin jatek eta berria jorratzea, eta gero bestalde, hori emanaldien aldetik zer berria egitea, ez hor aipatu dugu Madrila joango gara hurrengo urtean, Bihotzen konkista izenpean, argi daukagu hemen herriko jaien kontzeptu hori mantendu nahi dugula eta euskal identitatea eta kultura hemendik atera, ez, pixkatxo bat ere mapan jartzeko. Orduan, hortxe Madrila da Bartzelona, Madril agortu ziren 3 ordutan eta Bartzelona, sarrera asko saldu dira. Eta hori ere erronka bat da, ez, alde batetik konposaketa, baina gero bestalde emanaldi hauek ere prestatzea eta jendeari eskaintzea berriro esperientzi bat, ez. Gauzatxo pila bat datoz, orduan datorren urteari begira, aipatu duzu herriko jaiak izango direla ere ardatza bai Madril, bai Bartzelonako kontzertu? Beste programazio batekin, baina inspirazioa edo ez dakit identitatea hortik etorriko da. Eta gian bertan abesti berriak ere entzuteko aukera izango dugu? Bueno, izan daiteke. Ikusiko dugu. Goiz da, oraindik disko berririk konposatu gabe dagoelako. Ideia izan daiteke abesti berriak ateratzea, inkluso disko berri bat eta bertan jotzea kantu horiek, ez? Eta hori, abesti horiek sartzea emanaldiaren kontzeptu berri horretan, ez? Emanaldia esan duzu, beste hainbat mediotan izango dela ikuskizun ikaragarri bat, ez dela kontzertu bat izango. Esan genezake agian egin berri dituzunaren antzekoa izango dela edo beste lehia bat? Ez, inspirazioa hortik etorriko da. Esan nahi dute argi daukat ETS-ren abesti ez gain beste elementu batzu ez aberastu behar dugula
kontzertua azkenen esperientzia bat delako. ETS-en kontzertu normal bat ikusteko jendeak badauka aukera, herriko jaietan ikusteko, baina olako ja arena batera edo estadio batera joten zarenean jendeak gehiago espero du. Orduan alde batetik beken nolabait apostu handia zegoen ere arlo audiovisualean, atzeko pantailekin eta hori. Eta imaginatzen dut horren evoluzio bat egingo dugula, eta oraindik ere espektakuloa saiatuko garela handitzen. Hala ere, ja bakarrik Euskal Herritik kanpo horrelako emanaldi bat planteatzea, jendeari, jendeak beste modu batean biziko du ez, niko gogoratzen dut dela pare bat urte Madrila joan ginenean, bertan bizi izan genuen energia, jendeak kanpora joten denean sentitzen da Euskaldunagoa oraindik ez. Orduan, ez dakiten Madrileko, Movistarren eraitzen da orain, Wizzing Centerren gertatuko dena, badakit izugarri izango dela eta Bartzelonan ere ez. Emanaldi handiak izango dira, beketik hartutako ideia askorekin, baina esan bezala beste, abesti, segurazki, abesti berri batzuekin, eta sorpresa berri batzuekin, eta kolaboratzaile berri batzuekin. Jende askok ikusi nahi zaituzte oraingoan ere, azkar batean agortu bai dira Madrileko sarrerak eta orain Bartzelona ere iragarri duzue, baina Bartzelonarako oraindik badira, ez? Bai, hori da, bai, Madrilako gure ideia zen bakarrik Madrila joatea, baina ordu batzutan bukatu ziren ez, eta bigarren datarik Madrilen egin ez genuenez, egin nahi ez genuenez, larun batean izan, beste aukera zen igandean jartzea, eta badakite jende asko mugituko dela, ez? Orduan, Bartzelonan pentsatu genuen, eta uste dut, Palausan Jordira joatea, zuek pentsak Kataluniako talde asko ez direla joaten bertara, eta gu hemendik Euskalduna joango garela, nolabait Bartzelona ere konkistatzera, bihotza konkistatzera, modu pazifiko batean, baina aldi berean gure nortasuna Katalunian ere jartzera, ez? Eta azaltzera eta zabaltzera. Orduan, Bartzelonako kontzertua eta Madrilekoak izango dira bakarrak, esan nahi dute bihotzen konkista gehiagorik ez da egongo, bi emanaldi bakarrik egongo dira, Madril da Bartzelona, eta gero hemen Euskal Herrian emanaldi hori ez da errepikatuko. Argi daukagu, beken ostean, bek baino 20 urte zure eskutiken emanaldia, baino emanaldia handiago bat egiteko kanpoan egin nahi genuela, arrazoi horregatik, ez, hemen egitea berriro bek batzuk edo ez darena batzuk. Zakituzun motivazioa desberdina zela eta orain, uste dut ere balio handiago bat emanaldi ogula gure kulturari zabaltzen baldin bagenuen, ez, eta aprobetxatu dugu pixkate momentua. Hala ere badira kontrako iritzia izan dutenak, sare sozialetan adibidez zabaldu dira mezu pila bat, bai kontzertu motagatik, bai hau gauzatzeko erabakitako tokia, datak, esan bezala badu helburu bat, finean. Hombre, karo duela helburu bat. Nik uste ETS-ek hemen Euskal Herrian 500 kontzertu eman dituela, uste dute argi daukagula ETS bertako talde bat dela, eta bertan jarraitu nahi dugula, eta gure 110 kontzertuak hemen eman nahi ditugula, ez? Baina aldi berean pentsatu behar dugu ez garela uharte bat, eta gure identitatea eta gure hizkuntza ere errespetu bat behar duela munduan, eta kasu honetan badaukagula aukera ondo pasatzeko eta gure hizkuntza zabaltzeko, ez? Kasu honetan bi kontzertu bakarrik izango dira, ez dut uste zer gertatuko denik kanpoan bi kontzertu egiteagatik, ETS bertako talde bat da, eta beti ere hemen izango dugu bihotza eta gure kokalekua eta gure hizkuntzan abesteko autua daukagu, orduan hau da bakarrik ez garelako uharte bat eta gizarte globalizatu batean bizi garela eta uste dut badala momentua gure hizkuntzari balio bat emateko hemendik kanpo ere, ez. Bai, eta iritziak iritzi lan pila baduzue aurrera begira, nahiz eta orain atseden hartuko duzuen. Esan bezala, atseden hartuko duzu orain, aste honetan, datorren asteetan, zer egingo duzu? Aste honetan, zuek pentsa, Madrilekoa pasatuzten Bartzelonakoa orain etorri dela eta badakit egun batzuk tokatu behar zaizkidala hau guztiari forma emateko eta pixkate promo pixka bat egiteko. Hala ere, espero dut astetik aurrera oporrak hartzea, benetan. Lasaitasuna dator orduan orain, etapa berri honetan zorte ona opari dizugu, Hamaika telebistatik, zorte ona opari dizugu. Bada ikusentzulei, lagunei, taldeari, familiari, helarazeneko zenioke mezurik? Bueno, Jan, barkatu, esan nahiko bazenu, hor duzu kamara.
Bueno, eskerrak eman, 20 urte hauetan gure ondoan egotegatik, taldea hazteagatik, eta Bartzelonan egongo gara. Madrilen aukerarik ez dago, eta benetan Bartzelonan gertatuko dena zeozer berezia izango da, gure kultura, gure hizkuntza, gure nortasuna, gure identitatea munduan kokatuko dugu, zabalduko dugu, eta zeozer berezia izango da, bek baino gehiago. Ea horrela den ikusiko dugu aurrerago. Azkenik, jolas bat egingo dugu, nik hitz bat esango dizut, eta zuk burura etortzen zaizu lehenengo hitza esan behar diazu, bai? Prest? Venga, ba. Iñigo. Orain nekatuta. Ekora. Ekora bihotza. Euskara. Euskara autua. Eta Antol Sarmiento. Antol Sarmiento... Zer da, gauza asko da Antol Sarmiento. Bizitzaren zutabea, orain. Ba, horrela bai, amaituko dugu elkarrizketa, mila esker Iñigo Etxezarreta. Eskerrik asko, ni esker, onbiatena. Albistei dagokionez Euskal Herriko 130 akademikok baino gehiago Carmen berrindustrializazioa ez da bidea manifestua sinatu dute salatzeko aberrazio hutsa dela Euskal Herriko ekonomiaren elementu eragile gisa arma sektorearen alde egitea. Euskal Herriko 130 akademikok baino gehiagok armen berrindustrializazioa ez da bidea manifestua sinatu dute. Salatzeko aberrazio hutsa dela Euskal Herriko ekonomiaren elementu eragile gisa arma sektoraren alde egitea. Mundu mailako egoera inoiz baino larriagoa dela salatu dute, eta horregatik uste dute eredu sozioekonomiko berri baten alde egitea inoiz baino beharrezkoagoa dela. Testuinguru horretan, ekologia eta garapen jasangarria oinarri, Euskal Herriko ekoizpen-sarea sakonetik eraldatzeko beharra dagoela nabarmendu dute. Horrez gain, kezkaz begiratzen diote Euskal Herriko erakundeek hartutako bideari, eta galdetu dute ea armagintza industria izango dute den gure industria estrategiaren ardatza. Izan ere, sinatzaileen arabera gerrako industriaren alde egitea ez da aukera bat. Uste dute garapen ekonomikoa sekuritizazioan oinarritzeak potentzia geopolitiko handien boterea mantentzea eta planetaren baliabide naturalak xahutzen jarraitzea ekarriko duela, eta horrek gainera beste alorretan ere eragingo duela. Besteak beste, industria militarra bultzatzeak gastu soziala murriztea eragingo duela azpimarratu dute manifestuan. Hala, gizarte osoari eta bereziki erantzunkizun politiko, instituzional, ekonomiko, sindikal eta sozialak dituztenei hausnarketarako deia egin diete. Sei urte igaro ostean sortzen jaia egingo dutela iragarri dute, maiatzaren 18an egingo dute Iruñean D ereduko eskola publikoen aldeko festa. Irun Errejano. Sortzen elkartetik pandemia urtetatik ospatzeari utzi zioten jaia berreskuratzera doaz. 2019an azkeneko ospatu zuten eta aurten hezkuntza eta euskal komunitatea berreskuratzeko asmoz bueltan dira. Maiatzaren 18an igandean Takonera parkean, hemen Iruñean ospatuko da D ereduko eskola publiko berriaren aldeko jaia, sortzen jaia. Azken hilabetetan D eredu publikoko guraso elkarte eta norbanako guraso eta langile bolondresei esker egitarau zabal bat prestatu dute. Bolondresen bila daudela adierazi dute. Bueltan da D ereduko eskola publikoen aldeko sortzen jaia. 2019an ospatu zuten jaia azkenekoz. Naiz eta zehaztu duten, azken urteetan Antsoainen jai xume bat egin dutela. Datorren maiatzaren 18an beraz Iruñeko Takonera parkean ospatuko da. Hezkuntza eta euskal komunitatea berreskuratzeko asmoz. Sortzen elkartetik adierazi dutenez, azken hilabetetan D eredu publikoko guraso elkarte eta norbanako guraso eta langile bolondresei esker egitarau zabal bat prestatu dute. Ikuskizunak, kale jira, aurrentzako jokoak, bazkaria eta kontzertuak egonen dira egunean zehar. Gainera, sortzenek bazkideak erakartzeko kanpaina bat abiarazteko aprobetxatuko du. Sortzenek bere lanaren inguruan informatzeaz gain norbanako bazkidetzak lortzeko kanpaina abiatuko du. Sortzenen koordinazio, komunikazio eta proiektu ezberdinen sustapen lanetarako diru iturri independenteak aragotzea eta prekarizaziotik ateratzea da kanpainaren helburua. Azkenik, azpimarratu dute, jaia antolatzen lagundu nahi duten bolondresen bila daudela.
eta aukera paregabea izanen dela euskararen aldeko eta D ereduko eskola publikoaren aldeko komunitatea indartzeko. Euskal Herritarroi kezkatzen zaigun auzia da etxebizitzarena, hainbat politikari, kolektibo eta erakunde dabiltza gaia jorratzen. Esaterako etxebizitza sindikatu sozialistak beste manifestazio bat egingo du larunbat honetan Donostian. Adi. Etxeen eta lurren merkatu bortitza, espekulazioa da bilbere gisa, entzunaraz dezagun herriaren itza. Espainiar estatuan egingo diren mobilizazioekin bat eginez, mobilizatzera deitu du Euskal Herriko etxebizitza sindikatu sozialistak Donostian. Etxebizitza eskubide unibertsalaren alde eta egiezinen negozioaren kontra aterako dira kalera, egoera okertzen ari dela eta gizartean dagoen kezka soziala, mobilizazio eta antolakuntza bihurtu behar dela iritzita. Iazko abenduaren 14an Bilbon eginiko manifestazio jendetsuaren jarraipena da Donostian egingo dena. Etxebizitzaren negozioari ez eta enpresari zein politikarien eskutik ez da irtenbiderik etorriko izango diren manifestazioaren leloak eta eguerdiko 12etan abiatuko da bulebarretik. 200 gora eragilek eman zioten babesa abenduko manifestazioari. Oraingoan larunbateko protestak ere kolektibo eta norbanako ugariren babesa jaso du, naiz eta etxebizitza sindikatuen sarea osatzen duten 5 sindikatuek ez batzea erabaki duten. Baina zein da etxebizitzaren egoera Hego Euskal Herrian? Hona datuak. Idealistak argitaratutako datuen arabera gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan Nafarroan baino garestiago dago etxebizitzaren prezioa metro kuadroko bataz beste. Etxebizitzaren prezioa 3.117 euro metro kuadroan dago Euskal Autonomia Erkidegoan, duela hilabete baino 0,8 garestiago eta 1.729 euro metro kuadroan Nafarroan duela hilabete baino 2,1 garestiago. Soziometroak emandako datuen arabera etxebizitzarekiko kezka geroz eta handiagoa da herritarren artean. Hain zuzen, azarotik otsailera bitarte eginiko inkestan 15 puntu igo da etxebizitzaren gaineko kezka. Euskal Herriko etxebizitza sindikatu sozialista ez da auziari heldu dion eragile bakarra. Esaterako duela astebete filtro arrazisten aurkako eta etxebizitzarako sarbide unibertsalaren aldeko manifestua kalderatu zuten 22 gizarte eragilek. Etorkinek eta arrazializatuek etxebizitza eskuratzeko zailtasun izugarriak dituztela. Salatu zuten horrela, era berean etxebizitzaren arazoari heldu zion atzo EH Bilduk Iruñean, etxebizitza ez da jolasa jardunaldiaren bitartez. Sindikatuak ere izan dira buru belarri etxebizitzaren auzia lehenesten. Adibidez, LAB sindikatuak urtarrilean iragarri zuen etxebizitzaren eremuan modu zuzenean arituko zela ekintza sindikalaren bitartez. Larun bateko mobilizaziora itzuliz Euskal Herriko etxebizitza sindikatu sozialistak nabarmendu du etxebizitza arazoari aurre egiteko neurri eraginkorrek bi baldintza bete behar dituztela. Alde batetik mobilizazio sozialaren fruitu izatea eta bestetik etxebizitzaren negozioaren kontura hartzea eta ez ura indartuz. Modu berean, erakunde eta alderdien proposamen, neurri eta laguntzekiko kritiko azaldu da Euskal Herriko etxebizitza sindikatu sozialista. Izan ere, sindikatuaren ustez, diru publiko erabiliz higiezinen negozioa indartzea da proposatutako politika horien oinarria. Elkartasun jaiei dagokionez beste 4 talderen itzulera aurkeztu dute asteazken honetan Atortxurrokeko antolakuntzak, Latzen, Afu, Eskatu eta Alaitz eta Maider. Latzen, Eskatu, Afu eta Alaitz eta Maider aurtengo Atortxurroken parte hartzeko itzuliko dira. Atortxurrok musika festivalaren 30 eta azken edizioa uda honetan ospatuko da uztailaren 24tik 27ra Lakuntzan, Nafarroan. Nagoeneko iragarri dituzte musika taldeetaz gain, zehazki Atortxurroken jotzeko erretiratuta zeuden beste hainbat musika talde itzuliko direla azaldu dute antolatzaileek. Asteazken honetan jakitera eman dutenez, Latzen, Afu, Eskatu eta Alaitz eta Maider zerrenda honetara gehitu dira. Latzen adibidez 1993an Oñatin sortutako talde jeria da. 2008an agertokiak utzi baina orain 17 urte beranduago, Lastana eta Zein Goxu bezalako abesti mitikoak Atortzun abesteko bueltatuko dira. Eskatu eta Afu bandak berriz Nafarrak dira.
Eskaturi dagokionez 2007an Iruñeko 8 lagun batu ondoren sortutako ska, punk eta reggae musika taldea da. 2013an Lubatik deitutako azken diskoa atera zuten, 2 urte geroago jotzeari utzi zioten. Afu Barainaindik datorren salsa reggae banda da. Haien azken diskoa Larruazalean 2020an atera eta 2023an oholtzak utzi zituzten. Aurten ordea atortxura bueltatuko dira, bertan jotzen duten 4. aldia izan. Bukatzeko trikipop erritmoak josi zituzten 1989 eta 2004 artean Alaitz eta Maiderrek. 20 urte igaro dira eta berriz ere oholtza batera igoko dira. Burutik talde iruindarrarekin kolaboratuko dute haien ibilbide luzeko kanta pare bat jotzeko. Ikusentzunezkoetan zen gomendio dituzu asteotan, Gaizka? Iepa, haue dira aste honetan euskaraz iritsi diren proposamenak. Zinemetan hasiko dugu gaurko ibilbidea. Pasaden astetik, aretoetan daukazu ikusgai Kaixo Frida. Frida Kaloren haurtzaroa eta bere mundu onirikoa imaginatzen dituen animaziozko lana da. Bihar aldiz, Minecraft pelikula estreinatuko da, bideojoko mitikoan oinarritutako filma da, eta euskeraz bikoiztua estreinatuko da. Moldatu gabeko 4 pertsona atari misteriotsu baten bidez Overworld izeneko mundu bitxian amaituko dute. Mundua bere osotasunean kuboz osatua dago. Akzioa, umorea eta emozioa uztartzen ditu pelikulak, eta aktore zerrendan Jason Momoa, Jennifer Coolidge eta Jack Black bezalako izen ezagunak ageri dira. Netflixen aldiz, medikuntzaren munduan girotzen diren telesailak gustuko badituzue, Pultsua estreinatzen da, larrieletako egoiliar talde batek Miamiko ospitale batean dituen lan arazoak eta pertsonalak konpondu beharko dituzte akusazio polemiko batek eraginda. Eta Devil May Cry, akzioa, fantasia eta helduentzako animazioa, Capcomen izen bereko bideojokoen frankizia japoniarrean oinarrituta, gaizkile misteriotsu batek infernuko ateak irekitzeko mehatxua egiten duenean, deabro iztari bat izan daiteke mundua zabaltzeko aukerarik onena. Filminen euskaraz azpidatzitako ezinbesteko 2 izenburu. Titane, hautsak arrotu zituen film polemikoa, Julia Ducournau frantziar zinema zuzendariaren beldurrezko thriller klaustrofobikoa, Cannesko zinema jaialdian urrezko palmorria irabazi zuen. Eta Everything Everywhere All at Once, Daniel Kwan eta Daniel Schlatter estatubatuar zinema zuzendarien komedia dramatiko apur bat absurdoa 7 Oscar sari irabazi zituena. Eta amaitzeko primeranen 5 Minutes Before, nerabentzako proposamena, Nina eta bere lagun neraben istorioa azaltzen du, izenburuak birjintasunak galdu aurreko 5 minutuei egiten die referentzia, minutu horietan Nina protagonista urduritzen den unea da. Gogoratu, euskarazko estreinaldi guztiak zerronikusi.eus webunean topatuko dituzuela. Besterik ez gure aldetik, badakizu informazio gehiagorako gure sare sozialak edota webgunea dituzuela eskura. Ongi izan! Jose Maria.